eskolan Leizanan BH-in hitzaldia edukia, euskal edukia saretan. Eta, boixe, hortaz nijo hitzeitea. Eta guen, nilgo zengotena da bizarro moztu, dutxatu, gozaldu eta tren hartzanoa. Así que let's go. Super really now. Kafetxo bat, beti bezala. Eguna ondo hasteko eta indarrekin hasteko. Eta, bueno, ez dizut kontatu baino, esan dizuet, ni joala, saretan doan euskalduk ez ditea zela, pixkatu ez, panorama, ninola zionitzen, pixkatu, hola. Eta, bueno, ni joazte justo, agenduak 3 da euskaran eguna, eta astentan ebiekintzak antolatzen edala. Eta hoxen, ez dutela eduki sortzaile bat, eta presente, ni joa. Así que hoxe, ez dukatuko urdurien hau niz, urdurien hau, autoritazioa dakat. Así que hoxe. Bueno, listo, ya está. Prest. Ja, tren aldean nijoa. Espero trena behandu ezaiatzea, eta puntual etortzea. Eta hoxe. Super durien hau, baina bueno. Bagoaz ya está. Detaile bezala. 3 jonez dota ze atzo gauen ezin hori hartu, ni denbora guztien repasatzen, ze, bueno, plantatu hitzaldia modu batea, tipo, pixkan nire espitxa, baina gero pixkat solasaldi modu, en plan behaiekin hitzeiten. Eta, claro, espitxa zirakoa, nire manin behat, eta bengen saiatuta, auskera, eta ez dakitze, bueno, en fin, super durien, hala, baina ya está. 3 jonez dota, eta bain, trenea. Renfe, tengo fe, ten fe da momentu da, momentu tengo fe, puntuala jetuko zara. Bueno, ya te me decías también, ¿no? O en el viados. Listo, hitzaldia ja tolosan tren hartu dut bueltan, kafetxoa tartza joan naiz. Eta ja bueltan tolosan bain hori erostea, eta etxea bazkaria prepatzea. Sí, txuski. Joazen, vamos. Bueno, hemen txenago, etxean. Leka prestatu dutela bazkaltzeko, eta kontatuko izuet zen duzundan hitzaldia. Oso ondo guztua gatu naiz egia esan, santziaten iztunak ziola, eta gaur lotxatu india, eta orduan baizizketa inbeste galdera egin. Zen nik nukan plantatuta ziren pixka txapa, en plan, nire iritzia eman tola, eta gero ja, behaiekin tipo solasaldi bat. Baina lotxatu india orduan galdera gutxin dizkat eta baina, bueno, ondo. Neskak majísimas obenak, osea, jodasat prepatu ja, eske, majísimas, egitan, obenak. Mutiltxok eta gizontxok, bueno, betiko modun, ez? Ni zer sozialetan zozatik sortzen ez izonekin, eta da loak zatelako, baina, bueno, kriston ondo toreatu ditut, arretute gatu naiz, eta, bueno, toreatu, ez diet puto kasikin, básicamente. Osea, eta listo. Baina, eske, the gays and girls, obenak, mas majas, gero dorez ezkit, neska bat eta gero neska talde bat.
Osea, bi eta gero talde bat argazki eskatzea, eta dena majas, eta beretako bat eduki sortzailea zan, ezakitze, eta bueno, jarretu diot, eta da. Majísimas egia esan, kriston ondoro zizkit, eta bueno, espero interesgarri izan inizana hitzaldia, eta bestela barkatu, ordu bete txapa eukitzatikan. Eta hoxe oan ja lekak ingo ditut, eta gero Bilboan joaz, nik gaur Pirinez klasen. Así que, hoxe, Bilboa eta ikasten jarraitzea. Eta bueno, lehen ez dela esan, eskerrik asko baita ala itzi, dala bai idatzi zitena, ez eskerrik asko Andoaingo Leitzaran behatxei, eta bereziki ala itzi, beha jerezala armanetan nekin, behitzak ditxo emateko, ni izan gabe munduko famatuna, baina hoxe, eskerrik asko, nigan konfientzatik, eta ba hoxe, hoben hacia la ley, tia, eske, hoben. Por cierto, hemen, gure arten, oso guai dago, egunero bideo bat, ez bakitze, grabatzen oso guztua, eta hoen kontatu nahiz, atzoko bloga, osea, gauriko baten bloga, hau da, lehenengo bloga, lehenengo blogna, editatu gabe okatela, klaro. Azkar gradatzea gauzak, baina gero editatu behitut. Orduan, hilabete izango full edition, baina bueno, pipa jongo naiz. 10 minutuko bideo txok izango, ja orduan, 6 editatuko ditut. Eta listo, oain, kaput erabiltzet. Eta marka dago azotzeko eta HDen esportatzeko, batu behar da, orduan niz egiten. Kontu bat sortu eta proba gratis. Hilabete honetan sortuko ditut, 50.000 kontu. Porque claro, 3 aukera bakarrik matizkit, gratisiteko guztia. Orduan, 3, en fin, crowdfunding ingo deu, Ibaiek, patrolizateko kaput proa. Bueno, listo, ja Bilbon bus hartuta, edo zerin, osain dut bazkaria prepatu, bazkaldu, maletain, eta Bilbo atorrenez, eta ja hemen dago. Seguiremos kontatzen. Bueno, listo, ditu nahiz pixkat editatzen bideoa gaurko hau da atzokoa utzeko hemen. Eta listo, jazte egota, oikenduta. Eta, por cierto, appreciation moment, nire kamiseta. Ez dela eta sare sozialetan kamiseta honekin, pues, gaur daguna. Da bordmantzari bat, kriston bortia da. Eta hau dago bordatuta, oza, eta notatzen baino. A ver, notatzea dagoen. Ikusten bordatuta bezala dago. Maravilla da. Precioso, handiakoa da, así que, hoxe. Eta, ba, listo, eskerrik asko nenio etzatikan. Gaurko eguna bastante intenso izan da eta bastante gauza ditut, así que super kontentu nago. Eta gurtzet bideoa, txen, lehenago, goatu erronka bat daukaula, dala egunero arpidetun berri bat lortzea. Orduan ez gauza da arpidetu. Zer burua da, abenduko 24ko, 175 arpidetun eukitzea kanan ondan. Lortuko deu? Ez, ikusiko deu. Eta, listo, kalendario da dientoana, ez dut nahi, osea, eskezan o Milka, o Eroski, o olako mierdak Lind, olako patrozinare bat, osea, patrozinarea ez, erostea horien bat, eta hemen eukitzea eta erakustea hori. Eta ez dut nahi, itekotan ingo nuke bat, hola, benetan, nik nahieten produktu batena. Orduan, kendute dugu, kalendario da dientoana. Así que listo, hemen bukatza bideoa, betiko bostakin goatu like eman, arpidetu,
kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu zuen artean. Ibai Romero, bi ez egiten, egunero blog bat egotzen. Blognak. Eta bestik ez, eskerrik asko bigarren egun honetan hemen dantzaten guztiri, eskerrik asko handoan ikasle guztiri, eskerrik asko alaitz, eskerrik asko gaur nire egunen dantzaten guztiri, eta hemen zitzen guztiri, arbietu zaten guztiri, eta denai, eskerrik asko denai, hobena zetela. Agur, bihar arte.